Jesusek modu ezberdinetan erakusten zuen, batzutan bere ejempluaren bidez, bestetan gauzak zuzenean esanez, bestetan parabolen bidez. Eta esan genezake, parabolen bidez erakustea oso gogoko zuela Jesusek. Askotan erabiltzen baititu parabolak bere mezua nola baitere entzuleengana helarazteko. Seguru asko ere, modu hortan bazekien Jesusek jendearen memorian, oroimenean hobeki geldituko zirela berak kontatutako errealidade horiek. Azken finean pentsatu behar dugu Jesusen garaian etzela gure garai hauetan bezala. Etzegoen telebistarik, etzegoen grabatzeko tramankulurik, etzegoen internetik, etzegoen youtuberik, olakorik etzegoen Jesusen garaian. Eta berak esandakoa bakar-bakarra bere aurrean zeudenek entzun zezaketen. Eta gero haiek seguru asko beste batzuei transmititu. Horregatik Jesusek oroimenean hobeki gordearazteko parabolak erabiltzen zituen. Modu hortan, nola baitere esan genezake, parabola horiek erresago kontatuko zizkieten beste batzuei. Eta bere ikasleek kontatutakoak guri aiatu zaizkigu. Behintzat importanteenak seguru asko Jesusek parabola gehiago kontatuko zituen, baino evangelistek haien ustez importanteenak idatzi zituzten evangeliotan. Eta parabola guzti horien artean, esan genezake, gaur entzun degula, ezagunenetako bat, Samariar onarena. Eta parabola guztik bezala, helburu konkretu badauka, baino ikasbide gehiago atera dezakegu beti parabola guztietan. Pentsatu behar dugu, Jesusek ez zuela ezer kasualidadez esaten edo egiten, baizik eta berak egiten zuena, berak esaten zuena, dena guri erakusteko egiten zuen, guri laguntzeko batez ere, guri argia emateko. Horregatik, gaurko hontan, beste askotan bezala, gerturatu zitzaion lege gizon bat. Garai hartan, halako itzala handi xamarra zeukaten pertsona horietako bat. Farisearrak, lege gizonak, saduzearrak, herriko zaharrak, hoiek izaten baizira nola itzala handikoen Jesusen garaian. Eta hoietako bat gerturatu zitzaion. Jesusek bere garaiko beste irakaslek bezala, beste maisuk bezala, hitz egiten zuelarik, entzule talde bat eukitzen zuen, eta noiz nahi galderak egiten zizkioten. Beste maisuei ere hala egiten zieten. Eta erantzunen ariora, esan genezake, ordun eta entzule gehiago eukitzen zituzten. Erantzunak batez ere interesgarriak, edo argi emaileak izaten ziren. Eta Jesusen kasuan ikusten dugu hala zela, jende asko eta asko gerturatzen baizen berari entzutera. Batzutan jendetza izugarriak egoten ziren eta behin baino gehiagotan agertzen zaigu Jesus txalupara igo behar izan zela denek entzun ahal izateko, berak erakusten zuela, edota mendi goi batetik hitz egiten ziela, eta olako gauzak behin baino gehiagotan agertzen zaizkigu evangeliotan. Jesusek ere bazuen halako gaitasun berezi bat, guk, behintzat gehienok ez daukaguna, eta da jakitea ze intentzioarekin egiten zitzaizkion galderak. Batzuk, dudik gabe, borondate honez gerturatzen ziren Jesusengana ikasi nahiez. Beste batzuk, jakin minez edo kuriosidadez gerturatzen ziren, ea ze erantzungo ote zuen. Baino beste batzuk azpikeriaz gerturatzen ziren Jesusengana kontraesanen baten harrapatu nahirik. Eta gaur agertu zaigun lege gizona hoietako bat zen. Hau da, azpikeriaz Jesus kontraesanen baten harrapatu nahiez gerturatu zen beregana.
Eta Jesusek bazekin hori. Horregatik, esan genezake Jesusen lezioa bikoitza izan duzela. Garbi ulertarazi nahi izan zion, berak galdetzen zuena, benetan interesgarria zela eta intentzio aldatzea besterik ez zuela egin behar. Eta galdetu zion, zer egin behar dut, maisu betiko bizia iristeko. Eta Jesusek esan zion, zer ikusten duzu legean, jainkoa gauza guztien gainetik maitatu eta lagun urkoa nere burua bezala. Eta Jesusek esan zion, oso ongi erantzun dezu, egin zazu hori eta biziko zera. Eta orduan bigarren galdera, eta zein da nere lagun urko. Eta Jesusek, esan genezake, kontzeptu hau guri ulertzera emateko parabola ederrau kontatu zigun. Hain zuzen ere, bere garaian, judutarrek lagun urko bakarra konsideratzen zuten bere arrazakoa zena. Judutarra, gertukoa, beren modukoa edo beren pentsamoldekoa izan zitekena. Aldiz, atzerritarra, kanpotarra, arrotza, ezberdina zena, ez zuten lagun urko bezala ikusten, naiz eta itunzarrean agertu, baita ere, arrotzak eta kanpotarrak eta onartu behar zirela, baino batzuk ez zuten halakorik egiten. Horregatik Jesusek garbi utzi nahi izan zigun, denok senide gerala. Munduko edozein bazterrekoak izan da ere, denok senide gera. Eta hala konsideratu behar ditugu pertsona guztiak, edozein hizkuntz, arraza, kolore edo kontinentetik heldu direla ere. Eta estralurtarrak ere etorriko balira, beste planetetatik baita ere lagun urko konsideratu beharko genituzke. Jesusek hala erakutsi digulako. Eta Jesusek propio nahita bere ejempluan jartzen digu pertsona bat, bidean zijoala eta lapur batzuek eraso egin ziotela. Oso gauza ohizkoa zen garai haietan, bideak arriskutsuak baiziren. Ilunak, ez zegoan farolaik, ez zegoen inor bideak zaintzeko, eta bidean abituta oso ohizkoa zen lapurrak azaldu eta eraso egitea edozein ibiltariri, edozein bidaiariri. Eta kasu hontan utzi zuten lurrean jipoituta eta aiatu zen apez bat, ura ikusi eta bazter batetik ieska alde egin zuen. Gero aiatu zen beste haundizki bat ere, eta harrek ere gauza bera egin zuen, bide bazterretik alde egin zuen gizon ura zaurituta zegoena lurrean utzita. Eta azkenik aiatu zen samariar bat. Eta Jesusek propio samariarra aukeratu nahi izan zuen. Samariarrak eta judutarrak etsai amorratuak baiziren. Ez zioten elkarri diosalik ere egiten. Ez zuten elkarra gurtzen pasten zirelarik bata bestearen ondoan. Eta Jesusek askotan erabiltzen du ejemplu hau guk uler dezagun, ez dezakegula sekulan pertsonarik ez da talderik baztertu behar, baizik eta denak senide sentitu behar ditugula, eta sekulanez etsai. Horregatik Jesusek jarri zuen propio samariarra, esan genezake ejemplu bezala. Berak kupituta errukia izan da, gaixorik edo zaurituta zegoen pertsona hura hartu eta sendatzen saiatu zen eta ostatu batera eraman. Horregatik, Jesusek gero lege gizonari galdetu zion, zure ustez, 3 horietan nor izan duzen lagun urko. Eta jakina, beste aukerarik ez zion eman Jesusek, ez ezagen esan apeza edo fariseoa ez nahita nahi ez erantzun behar izan zuen samariarra izan duzen. Jesusek garbi utzi nahi izan baizigun lagun urko izatea bihotzean eraman behar degula, pertsona guztiak hola ikusi behar ditugula eta denei laguntzen eta denak onartzen saiatu beharra daukagula. Horregatik, Jesusen erantzuna bikaina da, denok bihotzean grabatuta bezala auki behar deguna. Zoaz eta egin zuk ere
beste horren beste. Hitz hauek, eta honekin bukatuko dut, denok entzun behar ditugu guri zuzenduta bezala. Zoaz eta egin zuk ere beste horren beste. Saiatu beharra daukagu, alde batetik denak senide sentitzen, eta bestetik premian dauden guztiei laguntzen.